Bueno, ba, espero ezana gertatu da, garitani irabazleateak ea. Osea, kriston sorpresa izan da guretzako, porque programa guztian hor beti desafio eta juten, beti zalantzan, bikote berezila ginean, eta bueno, gorriak pasa ditugu, gorri taldekoak izan gea, bai, baina oso oso pozik nago ba, programa irabazteagatik, eta, bueno, ba, eskerrik asko ikusi dezuten jende guzti jai, jendea WhatsAppez, o igual audioz eta olako ba, zorionak bidaltzen, eta gara iriste esan, ba, bikote arraroak gehala, baina oso ondo konpenetatu geha, eta kriston laguntasun bat sortu indala ba, elkarrekin. Eta, bueno, horregatik, ba, eskerrik asko programari, bereziki, ba, esperientzia hori bizi izateagatik, eta, bueno, ere nire taldea ezagutzeagatik eta beste taldea ezagutzeagatik, bai, eskerrik asko. Nire esperientzia kristona izan da, osea, hasieran dudan nituen etortzeko, nahiago nun anaia etortzea, baina eskerrak nik etorri naizela, zeren, ba, kristona izan da, eta eske kriston oso ondo pasadet, eta, vamos, gomendatuko nion, edo norri. Gontzal, ikusi duzu, finala irabazteko, ez dala bakarrik indarra eta giharra behar, baita burua, baita ezik. Gaztea.